Eguerdion ikusentzuleok ongi etorri, iraiak 13 ditu gaur eta Altsasuko festetako txupinazoaren eguna da. Eta hemen gaude, Altsasuko udaletxean festaro eta guaixe elkarlanean txupinazoa zuzenean eskaintzeko. Gaurko protagonistak, kanpai errepika egiten duten kanpai joleak izango dira, beraiek izango baitira txupinazoa botako dutenak. Hemendi minutu gutxitara eta pixkanaka plaza betetzen ari da, udaletxe aurre hau betetzen ari da, jendea txuriz jantzita festak hasteko gogoekin. Eguraldia gutxi gora bera lagun dugu momentuz, ikusiko dugu nola doan eguna eta orain iragarki batzuk ikustera goaz eta laister izango gara zuekin, esan bezala txupinazoa zuzenean emateko. Nork ez du noizbait esan. Mugikorrik inoiz ez, internetik ez. Inoiz ez. Online erosi, telean abaizea. Bikotekidea apatean, inoiz ez. Telesail bat mugikorrean ikusi, ez da ere. Nik ez dut erabiliko, mitxosozko txarjepete, inoiz ez. Betaurreko virtualak, inoiz ez ditut jantziko. Bidaia luzea egin dugu elkarrekin. Haze gogoa inoiz erabiliko ez dugun urrengo zer den jakiteko. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Urrun, heltzeko. Nondik hasi? Bai, eta urrun hitzarenak badira urruti eta asago, bai? Zatoz aekara, zure bidelagun izan nahi dugu, hurbil gaude. Siempre que te pregunto. Aita, arraina freskoa da begiak distiratxu baditu edo nola zen hori? Ze laranja kolor izan behar du azenario fresko batek. Badakizu nola egiaztatu arrautza bat fresko dagoen? Ondoratu egin behar dala ez? Estás perdiendo el tiempo pensando. Baina zenbat egin behar du karraska? Karraska gehiagik egiten du? Freskoa da, zalantzari gabe. Gogorarazten dizuk BM supermerkatuetan gure produktuak beti direla freskoak. Freskoen Nautaketarik honen eskaintzeko, konpromisoa daukagu. zu zaintzeko. BM supermerkatuak, freskoa, gurea. Esnebrik honen atzean gu gaude, Kaikuko abeltzain familiak. Belaunaldi asko daramatzagu gure begiak eta gure ingurunea zaintzen ekoizpen jasangarriko esne honena biltzeko. Tradizioa eta teknologia uztartzuz. Sartu gure webgunean eta zugandik zein gertu gauden ikusiko duzu. Joan zaitezen nahi dugu. Gozatzea eta bikain ibiltzea. Baina batez ere, Itzultzea nahi dugu. Kontatzea eta beti gogoratu ahal izatea. Nafarroako jaietan joan etorri seguruen alde. Etzazu aukeratu ez itzultzea. Jaia itzultzea da. Nafarroako trafikoa. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Rural kutxan are hurbilago gaude. Elkarrekin hazten eta garatzen jarraitzea garrantzitsua da. Pertsonekiko eta gure ingurunearekiko konpromisoa gure izatasunean dagoelako. Etzaiolako amets egiteari utzi behar. Betikoak izaten jarraitzen dugu. Horregatik, beti hurbil egotea gustatzen zaigu. Altsasuko festetako txupinazoak eztanda egiteko minutu gutxi batzuk gelditzen dira eta Altsasun oso tradizionala den
Olek piztuko dute suziria, piztuko dute festa, Altsasun 5 eguneko festak izango dira, eta gainera sorpresatxo bat dugu ere, ea ongi ateratzen den eguraldiak ez du guztiz laguntzen gaur, goiza goibel esnatu da, tarteka eguzkia ateratzen da, baino momentuz irauten du ea horrela doan eguna. Eta esan bezala irailaren 13 egun garrantzitsua da, urteko azken aurreko kanpai errepikea delako, eta aurten kanpai joleak izango dira, protagonistak haiek botako dutelako minutu gutxitan, 12etan txupinazoa. Eta entzuten ditugu eta ikusten ditugu Altsasuko peinak badatoz, pixkanaka Altsasuko udaletxe aurre hau betetzen ari da, elastiko txuria, praka txuria, kuadradun eta txuri eta urdin zapia oraindik eskumuturretan, gero lepoan jarri barko dugu txupinazoaren ondoren, eta peinako blusa gerrikoan. 4 peina dira Altsasun, elkarte batean elkartuta, Altsasuko gazteak, gorria jolabaiko berdea, mutiko alaia kuadradun gorri eta txuria, eta lagun onak beltza, eta gero ere kalez kale peina dago, eta egunero kafea hartzera biltzen dira, gero kalejiran ateratzen dira, eta gero jaitxiera. Eta aurten Altsasuko peinaendako egun urte berezia da, izan ere, nola? Barkatu, zuzeneko gauzak, Altsasuko peinak, esan bezala, 4 dira, Altsasuko gazteak, Ajolabaiko, mutiko alaiak eta lagun onak, eta kalezkale peina dago ere elkartetik kanpo, eta aurten Altsasuko peinetarako urte garrantzitsua da, Altsasuko gazteak peinak 50 urte betetzen dituelako, 1993 urtean sortu zuten peina, eta igandean irailaren 17 urte hurrena ospatuko dute, beraz zorionak Altsasuko gazteak peinari. Eta txupinazoaren aurretik ere izan dira bi ekitaldi, 2022ko kintaren lehenengo topaketa izan da, udaletxearen aurrean, 2022an jaiotako 76 aur Altsasuarrek herriko zapia jaso dute, Altsasu petoak direla esateko, eta festez gozatzen hasteko. Eta 11etakoak izan dira ere herrian zehar Altsasuko txupinazoaren aurretik, Altsasuko peinena, eta gero herriko taberna askotan ere lagun kuadrillak bildu dira mai inguruan, indarrak hartzeko behar dituztelako, egunak luze joko duelako seguruenik. Eta hemen gaude Altsasuko udaletxean festaro eta guaixe elkarlanean Altsasuko txupinazoa entzuteko, ikusteko, 12etan izango da, eta momentu berean 12etan eguerdian kanpai errepika izango da ere, urteko azken aurrekoa. Eta protagonista batzuk hemen daude txupinazo botatzeko, beste batzuk kanpai dorrean daude. Orduan sorpresatxo bat genuela esan dut lehen, eta sorpresa da festaroko talde bat kanpai dorrean dagoela, eta momentutxo hau Altsasurrondako oso garrantzitsua eta berezia den momentua, kanpai errepika ikusteko aukera izango dugu zuzenean ere txupinazoarekin batera. Esan bezala, Altsasurrondako oso momentu berezia da kanpai errepika, maiatzaren 3 maiatzeko gurutzetik irailaren 14 iraileko gurutzera egiten da eguerdiro 12etan kanpai errepika, eta horregatik geroa baik, Altsasuko geroa baik alkatetza duen taldeak errekonozimendua egin nahi izan die kanpai jole hauei, eta txupinazoa botatzeko orea eman die aurten. Dagoeneko dena prest, hemen Altsasuko udaletxean txupinazoa botatzeko, kanpai dorrean ere azken aurreko errepika egiteko, bihar izango da urteko azkena. Eta orain bai, txupinazoa. ¿Y esto? Eso es para el esto automático. Automática. Porque los cuartos tocan automáticos, ¿no? Sí. Pegan esos dos. Quedan 2 minutos, Laura.
Pero igual algún vecino se quejaba si te descuidas, ¿no? No se quejó. Fue desde la propia junta. ¿Sí? ¿Por? Porque no había licencia de no tenían permiso ni... No, pero no tienen bien para... Al final, en verano, ahora que son estas noches cálidas... Un minuto, Laura. Nosotros hasta que no se le cuente, tranquilidad. Y como lo va a tirar Enrique, igual se larga un cuarto de hora o 20 minutos hablando. No creo, ¿eh? No van a dejar, no van a dejar. Un discurso... Está todo bien minutado, ¿eh? 11:30 en el pleno, -5 en el balcón, 58 pregón, euskera, castellano y después coite. Estamos como el año pasado, ¿eh? Beste ere Altsasuarrak sortu datozen adieraziko digutena. Zeren bere iragana ezagutzen duen herria, haren etorkizunaren jabe baita. Gora Altsasuko jaia! Tras el lanzamiento de este cohete, nos llegó de las fiestas del 2023, escucharemos el tradicional conjuro, el cual nos dirá una vez más de dónde venimos los alsacianos, porque un pueblo que conoce su pasado es dueño de su propio futuro. ¡Gora! Eskerrik asko guztioi hemen egoteagatik. Eta, bezarkada bat, gaur gurekin egonekin diren azalea zaudien. Gozaren zaudien egun hauek, gozen eta baita errespetu. Gracias a todos por estar aquí y un recuerdo a todas y todos los alsasuarras que no nos pueden acompañar. Disfrutemos estos días con alegría y siempre con respeto. Gora Altsasuko kanpai jolean, eta gora Altsasu! Gora Altsasuko jaia!
Altxasuko kanpai errepika Altsasorondako oso berezia den ekimen bat, tradizio bat, ohitura bat, ari da orain momentu honetan txupinazoaren ondoren hasi dira festak eta kanpai joleek bota dute txupinazoa, eta ikusten duzuen bezala errepikea ere momentu honetan ari dira jotzen, banatu dira txupinazoa eta errepikea egiteko. Errepikea esan bezala tradizio handiko ekimen bat, tradizio handiko eta simbologia handiko errepikea da, badira teoria desberdinak zergatik egiten diren eguerdiro maiatzaren 3-tik irailaren 14, eta besteak beste espiritu gaiztoak usatzeko direla diote. Dena dela, festak hasi dira Altxasuko festak. Azken aurreko errepikea, bihar izango da 2023ko azken errepikea maiatzaren 3 arte, eta kalean Altxasuko peñak hasi dira beraien kalejira herritik, herritarrak ere festaz jantzi dira, eta eguerdian, orain, eguerdiko kontzertua izango da Foru Plazan, Zeltiar doinuak izango dira, esan bezala, txarangaren doinuak ere herriko kaleetatik, eta oraindik jarraitzen du ezkil errepikak, gutxi gora bera, kanpai jole bakoitzak 5 minutu irauten du, gutxi gora bera 20-25 minutu egoten dira, ez dakigu gaur zenbat egongo diren, eta ea topatzen dugu hemendik politikariren bat gurekin hitz egiteko prest dagoena, ea alkatea Javier Oio topatzen dugun, bai hementxe dago, Javier, mesedez, zuzeneko gauzak, Javier, mesedez, festarorako zuzenean hasi dira festak, ora Altxasuko festak, zer moduz nola bizitzen dira hainbeste aldiz alkate izan da? Bueno, beti urduritasun puntxu batekin, beti, naiz eta, ja, hainbeste festa izan da, beti ja, baina azkenean bai urduritasuna izaten dugu, eta gaur bakarrik ez, baizik eta ja hurrengo gunetan baitare, dena, antolatuta dagoen bezala joateko, inoiz ezinezkoa da, guztia dagoen bezala, programatuta dagoen bezala joatea, baina, bai, beti urduritasunarekin, eta ni azkenean lasaitasuna lortzen dut, festak bukatzen direnean, gau horretan, nik beti izaten dut, gau hori izaten da niretzako alkate bezala hoberena. Kanpai joleek bota dute txupinazoa, zergatik aukeratu duzu, errekonozimendu moduan ez, baino zergatik erabaki zenuten kanpai joleak izatea txupinazoa botatzen. Azkenean, maiatzeko gurutzetik, irailaren 14 arte, egunero, Altxasuko eskila jotzen dituzte, 12an, izugarrizko lan egiten dute, bolondresak dira, guztiz bolondresak, 60. hamarkadan berreskuratu zen tradizio hau, eta inoiz ez da, ez da berez Altxasuko udalak horrelako omenaldi edo horrelako, errekonozimendu txiki bat egin, eta guk uste dugu, bazera garaia, berekin hitz egin genuen, ilusio asko egin ziren, eta hemen daude. Aurrekontu oso handia, aurtengo festetan, 2023ko festetan, zer nabarmenduko zenukezuk edo zer egingo du Javierrek ez alkateak? Egia da, eta batez ere, programaren gauza garrantzitsuena eguraldia da, hori hasteko. Eguraldia txarra egiten baldin badu, ez da berdina. Baina, espektakulu ezberdinak daude, baitaren noski aurrentzako, familiarentzako, noski baitare kirol ekitaldiak, baina azkeneko urtetan pixka bat, garrantzeman izan diogu eskaintza musikalari. Kontzertu ezberdina daude, publiko desberdinentzako kontzertuak, oso zaila da, ezinezkoa ez, baina bai oso zaila publiko guztien gusturako kontzertuak edo eskaintza kulturala egotea, baina, batez ere, azpimarratuko nuke eskaintza musikala. Eta zuk zer egingo duzu, nola biziko dituzu festak? Posiblea da uztartzea alkatea eta bizitza pribatua, nola bit esateko? Ez da, erraza ez da. Ni, ahal dudan einean lagunekin pixka bat egoten naiz, gauean baitare gustatzen zain lagunekin buelta bat ematea, baina gero baitare hurrengo gunean goizan beti zerbait daukat, eta ahal dudan moduan uztartzen ditut bi gauzak, alkate izatearen lana eta lagunekin egotea, baina ahal dudan bezala egiten dut, ez da erraza, baina gustatzen zain betare, alkate bezala festak bizitzea, eta modu horretan baitare ospatzen ditut. Eskerrik asko, Javier ongi pasa. Zuzenean gaude, kanpaiekin gaude berriz ere, eta ea topatzen dugun txupinazoa bota duen kanpai joleren
bat, ez dakite non...
hasi dira Altsasuko festak eta Altsasuko erraldoiek lehenengo dantza egin dute aurten 2022an mustu zituzten bi momotxorroa eta sorgina, eta aurreko 2019an mustu zituzten bi kintoa, kinto neska eta kinto mutila, eta lehenengo dantza honen ondoren beste bat etorriko da, eta orduan kale jiran aterako dira herri osoan zehar. Zumalaka Erregi plazan gildialdi bat egingo dute, eta gero Iortia plazan amaituko dute bere ibilaldia. Berriz, dantzarekin jarraituko dugu. Bueno, hasi dira Altsasuko festak, zer moduz hasi dira? Oso ondo, oso ondo. Nola biziko dituzu edo zer egingo duzu, nola aldatu diren festak urte hauetan? Ba bueno, esan behar dut nik ama izan naizela, orduan izango dira pizkatxo bat desberdin, baina bueno, gogoz, bai. Eta zer egingo duzu, egitaragoa begiratu duzu, baduzu plangintzarik, gutxi gora bera, nola ikusten dituzu festak? Ba, batez ere barrakak eta umentzako gauzak. Ze ja tabernetan eta egotea gutxi. Eta kontzertuak edo eskaintzatik zerbait berezia ikusi duzu egin nahi duzuna? Ba, uste dut musika ez dudala asko gustoko. Gaurko orkesta igual pizkat ikusko dut, baina bueno, ez da nire gustoko gehiegi. Bale, ba eskerrik asko. Zuei, berdin, mila esker.
hasi dira Altsasuko festak txupinazo horrekin, orain erraldoiak kale jiran atera dira, hemen Foru Plazan laizter hasiko da eguerdiko kontzertua, Celtiar Eclectic Celtic Sound izango da taldea, eta peinak ere kale jiran atera dira txarangan, herri osoan zehar. Kanpai joleak izan dira txupineroak, suziria bota dutenak, festa hauei hasiera emanez, 5 eguneko festak izango dira eta alkateak esan duen bezala musikak garrantzia handia du egun osoan zehar eta gustu guztietarako musika izango da 5 egun hauetan, irailaren 17 arte, igandera arte, hemen Altsasun, Foru Plazan, eguraldiak laguntzen badu Foru Plazan eta bestela Iortia zabalgunean izango dira. Eta hortik musika eskaintzatik aparte ere badira bestelako 11 ekintzak, esaterako peinen kafeak, jeitxierak, kalejirak, eguerdiko kontzertuak, gero jokuak, aurrendako eskaintza handia ere, garrantzitsuena esan duen bezala alkateak eguraldiak laguntzea da, ea irauten duen euririk egin gabe, aurrek ikuspenak ez dira oso onak, baino festa hasi da Altsasun, txupinazoa bota dute festari hasiera emanez, eta hemen altsasoarrak gogo zeuden festari hasiera emateko eta gogo zeuden festari ekiteko, esan bezala musika eskaintza eta denetarik Altsasuko festetan gora Altsasuko festeta ongi etorriak izango zarete guztiak eta disfrutatu festak berdintasunean eta pasatu gabe. Eskerrik asko guztioi festaro eta guaitxerekin txupinazoa ikusteagatik. 時間も忘れたハイピンの量産ステップからステップでのムーブメント真っ赤かなそう吐きこなすようなスタイルでそしてだんだん変わっていくそれぞれのソウルでカカカ乾杯したいじゃない大宴会にしたいじゃねえ乾杯したいじゃない You got to cause I get some money したいじゃないチャランポラネク軽快なミュージック鳴らすのはあなた乾杯乾杯乾杯乾杯時はチクタク Don't stop the video AI も感情持って歌う時間とも並んで登場してアクティブ大絶賛踊ってバズってがルードメント現在過去未来のちゃんぽんはルーよいのブランドでスワイピンスワイピンスワイピンこぞってレイティンレイティンそしてだんだん混ざっていくそれぞれのソウルでNork ez du noizbait esan. Ni mugikorrik inoiz ez, internetik ez. Inoiz ez, online erosi, telean nabaizean. Bikotekidea apatean, inoiz ez. Telesail bat mugikorrean ikusi, ez da ere. Nik ez dut erabiliko, itxosozko ChatGPT, inoiz ez. Betaurreko virtualak inoiz ez ditut jantziko. Bidaia luzea egin dugu elkarrekin. Haze gogoa inoiz erabiliko ez dugun urrengoa zer den jakiteko. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Urrun, heltzeko. Nondik hasi? Bai, eta urrun hitzarenak badira urruti eta asago, bai? Zatoz aekara, zure bidelagun izan nahi dugu, hurbil gaude. Siempre que te pregunto... Aita, arraina freskoa da begiak distiratxu baditu edo nola zen hori? Ze laranja kolor izan behar du azenario fresko batek. Badakizu nola egiaztatu arrautza bat fresko dagoen?
Ondoratu egin behar dala ez. Estás perdiendo el tiempo pensando. Baina zenbat egin behar du Karraska? Karraska gehiago egiten du? Freskoa da, zalantzari gabe. Gogorarazten dizuk BM supermerkatuetan gure produktuak beti direla freskoak. Freskoen hautaketarik onen eskaintzeko konpromisoa daukagu zu zaintzeko. BM supermerkatuak, freskoa, gurea. Esnebrik honen atzean gu gaude, Kaikuko abeltzain familiak. Belaunaldi asko daramatzagu gure begiak eta gure ingurunea zaintzen ekoizpen jasangarriko esne honena biltzeko. Tradizioa eta teknologia uztartzuz. Sartu gure webgunean eta zugandik zein gertu gauden ikusiko duzu. Joan zaitezen nahi dugu. Gozatzea eta bikain ibiltzea. Baina batez ere, Itzultzea nahi dugu. Kontatzea eta beti gogoratu ahal izatea. Nafarroako jaietan joan etorri seguruen alde. Etzazu aukeratu, ez itzultzea. Jaia, itzultzea da. Nafarroako trafikoa. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Rural Kutxan are hurbilago gaude. Elkarrekin hazten eta garatzen jarraitzea garrantzitsua da. Pertsonekiko eta gure ingurunarekiko konpromisoa gure izatasunean dagoelako. Etzaiolako amets egiteari utzi behar. Betikoak izaten jarraitzen dugu. Horregatik, beti hurbil egotea gustatzen zaigu.